Bermeoko Artza pilotalekuan gaude, bertan jokatzen ari baita Bizkaiako herriarteko txapelketako final handia. Lehenengo partida jokatu da jada kadete mailakoa hain zuzen ere, eta bertan markinarrak nagusitu dira, beraiek eskuratu dute lehenengo puntua, eta beraz bigarrengo partida honetan derrigortuta daude gernikarrak puntua eskuratzera, bestela txapela markinara joango baita. Eta guk orain bigarren partida honetako, juvenil mailako partida honetako lau protagonistak aurkeztuko dizkizuegu. Markinaren aldetikan Jon Zubikarai eta Andoni Arrasate izango ditugu, eta Gernikaren aldetikan berriz Aitor Etxebarria eta Inigo Pascual. Arratsaldeon berriro ere, Carmelo. Bai, arratsaldeon. Eta esan bezala, hil edo biziko partidua Gernikarrentzako, galtzen badute txapela markinara joango baita. Bai, alaxe da, ez da, hemen esan behar, Gernik aldetik, nik uste Bizkaia mailan pelotari honetarikoa dauela, Aitor Etxebarria, urte oso borobia ari da egiten, da pilotari oso politia da, sakez ondo dabil, errematatzen, joten be ondo, da nik uste berak eraman beharko du bikotearen erantzukizuna. Erantzun hori da, Pascuale guztiok itxoa bakatzen dagoela, da beste aldetik markinarrak oso bikote horekatu dela, gogorra bisek, ez dira bat ere galtzaileak, eta Etxebarriak gauzak ondo indarko du partidu atateko, ze markinarrak bikote oso gogorra ere osatzen dute, ez? Ea ikusiko dugu zer pasatzen den, zozketan lehenengo sakea Gernikarrei egokitu zaie, eta baioa jada Aitor Etxebarria lehenengo sakea burutzera. Hasi da juvenil mailako finala, boleaz erantzun dio Zubikaraik. Boleaz Etxebarria ere, atzera Zubikaraik. Hortxe dugu Pascual. Ezkerrez pilota eraman, ederra du Arrasatek. Ondo atzeratu du. Bai, hor ikusten da nola Etxebarria pelota luzetara jazten da laira sartzen da. Atzelariari laguntzeko sartua boleaz eta ongi, ongi sartu ere. Hor da baldea, ikusten da be Pascual, junjako la pelotie goiko txapati gora, da aldea horrengo da, ez? Nik uste markinarrak partiu honetan ere nik uste daukera ditula partiu atateko, bikote oso gogorra egiten dabe, oso pelota gutxi galduko dabela, eta Etxebarriak naita gehitxu hau izan gauzak oso ondo egin beharko dauela, da akazgitzi partido batateko. Alaxe da, izan ere binakako txapelketak, izenak berak esaten duen moduan, biren kontua da, eta beraz naiz eta aurrelarian lanak ondo egin, atzelarian laguntzen ez badio, jai izaten da normalean behintzat. Hori da, hemen gehitu inbida, ez? Bikotean jokoak gehitu inbar diesela, eta naita bat joko handia izan, beste biak alkarrekin agian joko gehiago egiten dabela, ez? Alaxe da, atzera Arrasate ongi. Zortzitikan Pascualek eraman ezkerrez. Boleaz goxo-goxo utzi du Zubikaraik. Baina, eta tanto. Bai. Bi eta huts, markinarrak aurretikan. Bai, horre zabalean itxi deu, pelotia hor Boleaz oso ondo, zabalean. Astiro hor txapagainean, da Etxebarriak ez du lortu pelota, naita lehenengo botera aldu txapagainean jartzen. Lehen aipatu dugu hasieran, Aitor Etxebarria oso pilotari polita dela, eta okerrez banago jada Asperekin entrenamenduak egiten ere hasi da, ezta? Bai, astion ere uste aritu dela, eta enpresa hauek pelotaria ikusten dauenean, aukera daukatela pelotari izateko, normalean noizbenka eramaten dabe entrenatzera, da Aitorbe, hor talde hortako pelotari badala, ez? Entrenatzera juten den pelotari batek, eta baina, inotxut gaur markinarrak saiatuko dire berari pelota pasatzea, eta atxera jokua eramatea. Pascual kargatzea. Da lan saiak izango daula. Oraintxe egin dute Gernikarrek lehenengo tantoa, huts egin baitu Andoni Arrasate, markinarren atzelariak, oraindik ere partida hasi besterik ez da egin, Carmelo, baina iruditzen zait atzean alde nabarmena dagoela, Bai, hori ikusten da, ez? Arrasate eskertia, pelotari gogorra da, pelota gutxi galtzen dituna, langilea,
Da, bai aurrelaria, badaki bere aurrean nor dauen, Etxebarria dagoela, eta baina lan dabe, bera, pelotan badaki egiten, orain zeharrezken du dauen Etxebarrian sakea, badaki Etxebarriak sakez mina hundi egiten dauela, eta oso ondo kendu du sakez. Oin berriz Etxebarria ere pelotaka da bikaina mandeu, baztertuz pelota hor 8. kuadroan. Baina ez dula gauzak on errezegin ikusten, Gernikan goentzako. Berdintutako partida espero da eta momentuz behintzat hala izaten ari da. Lehenengo berdinketa bina ditugu Markina eta Gernika sakea Aitor Etxebarriarentzat. Bado Aitor, atera du, bolea erantzun dio Zubikarai, bai, ondo erantzun ere gainera. Etxebarriak moztu, bien tartera ongi moztu du. Barruan da pilota hori, berri hori Etxebarriak atzera. Arrasate. Airearen bila Etxebarria ongi gurutzatu du. Ea zer egiten duen oraingoan, deja da eta tanto, Dotore. Bai, bera aurreko kuadro hortan badaki pelotan zer egin behar da. Aurreko eskerra gantzua oso nahi izan da. Lortu du aurkaria Zabaleko marratik kanpora ataratzea, da gero orduan, lekua ikusi du errez hortzokoan, da oso ondo bota du ez. Lasai deja da txogora, eta ikusten da menperatzen duela postura gehienak. Beraz, bere izango dela partio hontako izarra, baina zeuk esan duzun moduen, hemen bikoteka da, eta ikusi behar da bizen artean besteak ere lagundu egin behar. Hori da, ze jokua gehitzen da benez. Eta oraingo honetan, Luzegi atera aldu. Bai, luze izan da, bai. Luzegi atera du. Baina hemen, ez dago faltarik. Ez. Aficionatu mailan uste dut nino ez dabe, horrek ez dugu pentsatu erreglamentazio hori aldatzea arauak. Profesional mailan duela urte batzuk aldatu zen, leheno... Lepeko arauak bai aldatu dabela, baina bestela aficionatu maila honetan ondino, betiko aspaldiko behintzat arauak mantentzen dira. Ikusi duzuen bezala hemen, bi sake dituzte Luzegi ateraz gero, atzera Etxeberriak. Ongi erantzun dio ezkerrez Arrasatek, Pascual, ongi Eskuinez. Arrasate 8-tikan. Etxebarriak keinu egin, baina ez da sartu, baztertu egin zaio Pascuali, baina ondo atera du. Bai, Pascualek ikusten da, bintzat oin ari den jokua lortzen badu, hor da bakatza ez. Bai, ezkerrez pixka gehiago kostatzen zaio. Ikusten zan orain arte, bintzat buena egiten badu eta pelotea bosei kuadro hortan jartzen badu, Etxebarriak aukerak izango du da. Orain arte, tantoan zehar hona aritu da ez. Da azkenien, ikusten da, ez da nahikoa lau bost pelotaka da buena epintea, beraz, gehiago jarri beharko dute frontizian, ez? Ezkerrean du agian ez da Pascuale bere gabeziarik handiena. Eskuinez nahiko ongi astintzen du, nahiko ongi luzatzen du pilota, baina pixka bat baztertutakoan lanak izaten ari da Pascual hasiera honetan bere ezker eskuarekin atera du. Zubikarai boleaz ongi erantzun dio Etxebarriak. Arrasate, pilota ona du. Ez du gehiago gozatu ordea, ezkerrez Pascual. Hortxe, nahiko aurre xamarran uzten du ezkerrez. Ezin pilota gehiago egiten du. Buena egite da. Bai. Eskumaz apur gehiago libratzen du, gehiago luzatzen du, baina ezkerrez komeri handiagoak. Etxeberria bolea zondo, haze tanto egin duen, Gainera urrutitik, laugarren kuadrotik hankak eukan, da ondo sartu du pelota eskuan, da txapa gaine izan da, eta gainera abiadura hundiaz, Berak ere badaki ez da bikotearen erantzukizuna berak hartu behar duela, eta aukera duen bakoitzan ematen du arriesgatu, eta aurrera egingo duela Etxebarriak, Bai, bera badaki lanak ezagutzen dira hemen, urtean zehar hainbat txapelketan joatzen dabe, eta badaki bera markatu beharko duela partidu hontan bikoteko aldea. Lau eta hiru barkatu lehenengo aldiz, aurretik ditugu Gernikarrak Badoa, Aitor, Etxebarria atera du. Bolea zerantzun dio Zubikarai ongi, ezkerrez jarriko da Etxeberria, deja da baino altu xamar, igerri egin dio Zubikarai, bolea Etxebarria, Arrasate, txoste egin dio pilotak, eraman ala ere, atzera ongi Etxebarria, komeriak eta tanto! Errez, eskuma hortatik ere pelota bizi ateratzen zaio, ikusten da. Ese errez soltatu du hor eskuin beso hori eta ze errez jarri duen 7. kuadra. Ondo astindu du bai.
5-3, bi tantoko aldea Gernikarrentzat eta gogoratu bigarrengo partida hau derrigor irabazi behar dutela finala irabazteko aukeraren bat izaten jarraitu nahi badute. Boleaz berriro ere Zubikarai, Paskualek oraingoan nahiko ondo atzeratu du pilota ezkerrez, Arrasate. Bai, Markinarrek ez duten nahi izango, baina finalerako behintzat Gernikarrak puntua lortzea, polita izango zen, ez? Azken partidua. Guretzako bai, Hori ba. Motz geratu zaio oraingo honetan pilota Paskuali eta tantoa Markinarentzako 4-5. Bai, pilota ez du bote naturalik emonda. Ez. Gelditu jako. Eta gero Carmelo. Bueno, finala jokatzen ari dira Markina eta Gernika eta gogoratu behar da, aurreko urtean ere Markinarrak izan zirela txapeldun. Bai, alaz. Beraz, titulua berresten saiatuko dira. Bai. Bai, gero bihar ere daukate beste txapelketako finala, talde mailan ere Euskal Herriko mailan berria txapelketa antolatzen dana. Bihar ere finala daukate Uarten kontra, hau nahi du esan, Markinan bintzat pelota eskola ondo dabiela eta lana ondo egiten ari direla, ez da azken urteetan bintzat. Alaz da, bai, hori nabarmentzen da. Eta gainera gogoratu behar dugu ere, duela gutxi, zestan ere, herriarteko txapelketa irabazi berri duela Markinak. Beraz, zestan bai eta pilotan ikusi beharko dugu. Momentuz behintzat, gauzak alde dituzte lehenengo partidua, beraiek irabazi baitute. 11. tantoa jokoan dugu, Arrasate. 6. kuadrora irten da Etxebarria, Bai, nik uste, Arrasate horre betik, horre juntzako gora, bueno. Gora, aldegin di oraingoan. Hor ikusi da, zeuk esan duzu moduen, Etxebarria 6 kuadrora jundala eta Arrasatek esan du, aberoinguan atzeratzen duten pizka gehiago, bera ez hartzeako, baina azkenien hori lortzea gaitik, azkenien lar arrotu du eta txapain pilotak entzarren eta gora aldegin dio pilota horrek Arrasateri. Atzelariak galdu duen bigarrengo pilota. Hortxe dugu Etxebarria, atera du, erdi-erdiko sakea, eta agian nahi aterako zuen. Ez da ezkerrak erdialdean zailtasun handiagoak izango dituelakoan edo. Azkenien beti izaten du nahi eskerra izan, hormie horretako dago, ez? Gauza gaiztutatzeko eta normalean beti alegindu bidala esker horman pelotia jartzen. Hortxe da Arrasate. Etxebarria berriro ere, 5. kuadrora irten da, gantxoa oraingoan Zubikarai, eraman Etxeberriak zer egiten duen. Zubikarai deja da txokotik txokora eta ondo, Bai, ausar, gainera nik uste Zubikarai aukera badeko horre lau baten bigarren kuadroan, bera pelotan bebadakiela eta Etxebarria arriskutsua da, baina bera pelota daukanean, ez? Azkenien defentsan zauzenien ere, nahi eta pelota jona izan, azkenien beti lurreti basabiz, ez daukaz askorik egiteko, eta hor nik uste hor pelotia aurrean daukenean bilurbari joatu barko dauela. Erakutsi du Zubikarek ere, berak ere aukera izan ez gero, badakiela tantoa amaitzen. Deja da polite egin du oraingoan. Markinatarren 5. tantoa lortzeko, bado aurrelaria. Luze atera du, ezkerrez jarri da Paskual, kantxerdian, eraman, baina pilotak endu gabe atzera Arrasatek. 8 territikan Paskual, eraman, pilota ona Zubikarenentzat, gantxoa, goxo, utzi du txokoan, eta ondo, efektuarekin zoragarri utzi du. Bai, gainera nik uste hausar joatzen badu aukerak izango dutela, Paskualek balanak ditu pelota txapagaina jartzen da, pelota asko izango du hor bat bi kuadro hortan, da horre, pelotari abasara aukera asko dituzu pelota ez galtzeko eta tanto egiteko eta oinoz ondo junda irean, da ametik aurrera nik uste pelota asko izango duela bat kuadro hortan da aprobetxatu behar duela. Atera du Zubikaraik, Paskual ezkerrez berriro ere, eraman, oraingo honetan gainera, zertxo baita atzeratu, zindartxu Arrasate, Paskual eskuinez, ongi atera du pilota ezker hormatikan, indartxu Arrasate beste behin ere nagusitzen ari da atzeko kuadroetan atzelari Markinarra, aurrera Zubikarai, ez da sartu azkenean, Arrasate, Paskual ezkerrez, jaso, ederra du Arrasatek,
Moztu bien tartera, Sotamano Etxebarriak. Kantxardian ezkerrez, Arrasatek eraman. Etxebarriak atzera. Bolearen bila Zubikarai ondo. Ongi bihurritu du. Pascual. Saietxetikan eraman. Berriro ere beste bolea bat. Naita zabaleratu du gainera. Eta tanto polite egin du Zubikaraik. Airez egin duen bigarrena. Bi aldiz ja nira bolea suabe bota duela hor zabalean. Da hori gertatzen da, naita gitxutxeu izan, aukera gehiago izango dauela berak, beraz aukera auki eskero zeuk aprobetxi beharko zu. Eta horre nik uste Zubikaraik okin gutxu aukera asko eta Bildurbari jokatu eskero tanto mordoa itxeko aukera izango dauela horrean ere. Hala da, Arrasate bizkarra erakusten ari zaio Igor Pascuali barkatu. Eta aukerak izaten ari da eta izango ditu Zubikaraik. Arrasate bostetikan. Pilota ongi luzatuz. Pascualek ezin. Eta aurretikan Markinarra bigarrengo berdinketa izan dugu orain dela gutxi. Zazpina aurretikan bina ere joan dira. Baina aurretikan ditugu Markinarrak. Igor Pascuali erori egin baitzaio pilota hori. Da ikusten jako ere, ez dauela eroso, ezin dauela partidu honen ritmoa jarraitu, eta hori ere urduritasuna sartuko dago gorputzen, da ez dakit gero eta eskatxu ez bada ibiliko. Etxebarriak ere, edozein pelotara hasibiko da sartzean, da hori askotan ez da konbenigarria, eta ikusko ber Gernikarrak egoera hau zelan lortzen duen aurrera atatzea. Arrasate, Zabaletikan, ongi bildu du. Ezkerrez Pascual, eraman. Arrasate berriro. Pascual, Zabalera ies egin dio, baina barruan da pilota hori. Zubikaraik bildu. Pascualek eskatu eta Etxebarriak utzi egin dio bere atzelariari. Bolea Zubikarai ongi bihurritu du, eraman Etxebarriak. Arrasate seitikan. Sotamano Etxebarriak. Zubikarai sartzea erabaki du, baina ez dakit bani pilota hori barruan izango zen. Hortxe biliko zen. Sartuko zen, dudako izango zen, baina horre ikusi Etxebarria, edozein hori pelota gaiztora besartu da Sotamano. Aukera duen bakoitzean sartu egiten da, ez du zorionez pelota ondo sartu eskuan, da nik uste eskapadorrepe gatzak izaten diez eskuan gero sartzeko eta Zubikarai ezin izan du buena jarri. Tanto egin dute Gernikarrek eta segituan sextora pilota aldatzera, lehenengo partidan aipatu dugu, iskanbilak izaten direla askotan profesionaletan pilotekin. Asteazkenean izan zen pilota aukerak eta final honetarako pilota aukerak eta itxura batean behintzat bi taldeetako ordezkariak konforme geratu ziren eta momentuz behintzat ikusten ari garen pilota Carmelo nahiko politak ematen dute, ez? Aitzakiarik ez alde horretatik. Behintzat ikusten da pelotak ez du erru izango pikote bat edo beste irabaztea. Nik uste kadetean nabarmen Markinarrak izan dira gehiago. Doengoan ikusten da Etxebarria sartzen danean beste martxa bat dauela partiduan, beste puntu batean dauela, baina pelota aldetik ikusten da pelotan egin beharko duela partioa atateko, pelota bitxirik ez dauela bintzat bere jokoari laguntzeko, ez? Hau da, nik uste pelota jokatzeko adizela, eta momentuz ikusien pelota bai lehenengo partiduen baino ingoan, ikusten da aitzikirik ez da longo pelota aldetik. Lehenengo puntua Markinak eraman du, bigarrengo partida honetan berdinketa dugu momentuz, Markinak gogoratu titulua berresten saiatuko dela eta uste dut, bai Gernikak eta baita Markinak ere momentuz 3 titulu dituztela herriarteko txapelketa honetan eta beraz, bien arteko berdinketa hau gaur desegingo da, izan ere bai batak edo besteak, 4. titulua eskuratuko baitu. Bai, betidanik. Gernika betidanik pelota eskola urte askotatik izan da, referente bat Bizkaian. Da Markinak iguele gerotxo bat izan, baina aspaldik urtietan betidani daukate talde hon bat eta txapeldun ez bada, edo finaletan, edo azpi finaletan, edo aurreko finaletan egoten da, beraz, aspaldik urteetan ikusten da urtero talde politia dagoela. 4. titulua eskuratuko du beraz, bai Markinak edo bai
Gernikak, baina hala ere oraindikan urruti geratuko dira Bizkaiko txapelketa honetan titulu gehien dituen herritikan. Ermua da Bizkai arteko txapelketa honetan titulu gehien dituen herria, 6 titulu dituzte ermuarrek. Hala zedaz, eta gainera pena daz, aspaldi ez da eta urten lortu izan dute talde ataratzea, baina urte askotan edo aspaldik urteetan ermu baneko desagortuta dauela pelota mundun. Urte askotan gainera ezin izan dute taldea atera, ez dute izan maila guztietan pelotariak, eta hori da, orain arte txapel gehien dokan herri batek holan ikustea ez da polita, baina ametik aurrera ere badakite lan ari dira egiten herri hortan, da poliki ere gerturatzen ari da umeak frontoira, eta ametik lasterrera ere ermua lehen izan dako talde indartzu hori berreskuratzen duen. Eta azkeneko tanto honetan azte ezker gantxoa atera duen Aitor Etxebarriak, dotore amaitu du tantoa. 10 eta 8 aurretik handitugu Gernikarrak. Aitorrek azkar amaituko dula tantua aukera okin. Berriro ere ezkerra ere, zeraman, nola, Lazurikaraik aukerakoa du Etxebarriak, atzera indartxu, bizi eman dio. 10. kuadrotikan. Ies egin dio, eta tantoa. Beste behin ere Etxebarriak egindakoa, oraingo hau atzean egindako tantoa. Ondo Aitor Etxebarria. Izakea eskuratzen dagoenean ikusten da 3 pelotakadaz tanto egiten dagoela, hori ikusten da aldea. Markinarrei gehitxu hau kosten dago tanto egitea, eta Aitorrek izakea hartu eskero, denpora gitxitan 3-4 tanto batuan egiten dauzela. Lehen aipatu duzu ermua azkeneko urteetan, zailtasunak izaten ari dela taldea osatzeko, badakindik, Gasteizko herriarteko txapelketan ere herri batzuek zailtasunak izaten dituztela taldea osatzeko, eta hori dela eta, baimenduta dutela taldearen erdia Gasteizeko pilotariekin osatzea, hau da, derrigortuta daude taldearen erdia herriko kidekin osatzera, baina beste erdiak Gasteizko kidekin osa dezakete, ez dakit Bizkaian ere arazoak dauden eta horrelako historiaren bat dagoen, edo nola egiten da zer dio araudia taldeen osaketaren inguruan? Hemen herriko izen bizara edo bestela umetatik fitxa izan behar zu herri hortan edo eskola hortan, ez? Hemen ondino sorionez herri asko parte hartzen dute, pelota eskola asko lan txugunari egiten, hemen olakorik ez da gertatu, ez? Arabaran badakit arazoak herri bat baino gehiago daukatela, orduan hori herri gehienetan uki eskero hori gertatzen da, ez? Ero badakit ere Nafarroan, igual Arabaran ere herri asko txikia diesela, eta herri txiki asko ez daukate pelota eskola, eta orduen baiara hortako herri nagusien batzen direla taldea lortzeko, ez? Orduan nahi eta herri ezberdinakoak izanik lortzen dute taldea ateratzea, ez? Espero ezagun Bizkaian horrelako arazorik ez izatea. Ezin, eraman oraingo honetan pilota Paskualek, 9 eta 12, oraindik ere aurretikan Gernikarrak. Eta atxeen aldia eskatu dute. 2 berdinketa izan ditugu partidan zehar, 2 ondoren 7 ere joan dira, 8 ere 3 berdinketa izan ditugu, baina momentuz behintzat Gernikarrak aurretikan ditugu, 12 eta 9 barkatu, eta bigarrengo puntu hau eskuratzeko gertuago daude, eta eskuratzera derrigortuta daude, finalan aukerak izaten jarraitzeko. Orain esan duzu, zorionez Bizkaiako herriarteko txapelketa osatzeko pilotari aldetik eta arazoak ez direla izaten normalean behintzat, eta profesionaletan ere ikusten ari gara Bizkaiko pilota osasuntsu dagoela, ez da, hortxe dugu Pablo Berasaluze gaur ere hemen ikusi duguna, momentu honetan min hartuta dago, baina hortxe dabil punta-puntan azkeneko urteetan, binakako txapelketa hortxe duzu irudietan Pablo Bera, binakako txapelketako finala jokatu zuen, naiz eta zoritxarrez horpazur da hautsi eta finala bertan bera geratu zen. Pablo Berak lauterdiko finalerdiak ere jokatu zituen, Mikol Urrutikoetxea ere buruz-buruko txapelketa nagusiko finalerdietara iritsi da, Daniel Elezkano ere promozio txapelketako finala ere
jokatu berri du Daniel Erezkanok, eta bueno, beraz argi dago gazteak badaudela, pilotariak badaudela, eta Bizkaiko pilota ere osasun onarekin dagoela momentuz behintzat, ez azkeneko urte hauetan. Ba, bueno, nik uste Feasinua eta batez be herriko pelota eskola, ba, hortan ari dela nien. Gehien bat pelotari edo gizon moduen ezitzeko lehen da bizi, eta handik aurrera, bueno, baten batek gaia baditu pelotan ondo itxeko eta aukerak ematen badiotxela profesionaletan bere duaiak erakusteko, hobeto ez, baina, bueno, normalien pelota eskolak beren eziketa pelotan ikastea eta pelotan arloan poliki-poliki guteko gizontzen ez. Handik aurrera, zuk esan duzun modun, Pablo ja ontxe momentun ja Bizkai mailan ja punta-puntako pelotaria da, urte borobia indu ikusgarria, gainera pelotari bikaina parte ikusgarria da ez, hori da ere... Artista Pablo. Azkenean ikusteko pelotaria da, eta lehen beragaz egonaz ere, eta ezagozta aspertuta dauela ja, enbeste rehabilitazioa, enbeste piztina. Eta pilotaria kantxan egona izaten du. Gainera bera, beti teknik izan da aurreko kuadron egoteko pelotaria, eta gimnasio eta horrek entrenamientu horrek gauzak egoko enbeste gustatzen, da ja naskatuta dauela, da luze ari dako laiten errekuperazioa. Da gogoz da biela, berriro frontoera etorteko, ez? Atxeti datozen gaztiepe bai, badabiz nik uste maila polita ematen, urrutiko etxea maila oso ona eman duela urten. Ikaragarri eman du bai, aurrera pauso nabarmen eman du urten. Ikusten da eskutatik eta ondo da bienean pelotari ona izateko aukera ditula, eta atxeti datozen pelotari guztia da bai horre ere apreiz dago, Larrinaga, Larunbe, eta aberre poliki-poliki, gero eta pelotari bizkartxar gehiago dauzen hor ikuskizena ematen, ez? Bolea, zerantzun du horretxe barria biparete eginez, eta hori Eskurdiak egiten du primeran. Bai, oso indartzu gainera. Tanto ikusgarriak ikusi izan dizkiogu Joseba Eskurdiari jokaldi horrekin ezin oraingoan Paskualek erodi egin zaio pilota hori, aspaldiko partez aurretik ditugu markinarrak, 12 eta 13 gauzak zailtzen ari zaizkio Gernikariek, Carmelo. Gainera, hango tanto hauetan ikusi da, Joseba Etxebarria sakea euki eskero, takadatxu luzeagoa behar izango dute, lehen uste dut izan 8tik 12ra jundala. Bai, hori da. Ametik aurrera urdinek hartzen dagoenean sakie, Aitorrek eta lortu izan beharko du tanto kupuru gehiago, ikusten da sakea eskutan dakoanean, tanto itxeko gai dala, baina gero Azte gantxo oraingoan, Zubikaraik dotore amaitu du tanto hori. Batez be, aukerak izango duela, pelota asko horra aurrin okingo dagoela, Etxebarria baino txut, pelota hartzen dagoenean sakea, tanto mordo luzetxuen biko deuz, bestela gorriak poliki-poliki nahita ostagillo tanto egitean... Tarte handitzen joango dira. Hori da. Atera du Zubikaraik. Paskualek eraman. Arrasatek eskatu. Tanto. Bai, iaia leku txarrera joan zaio Etxebarriari. Tanto, bai. Eta tanto, bai, tanto. Suertez bipar eta arrasate bota du, da beti. Da baino txut, lortzen badu Aitorrek o Gernikarrak tantoa eskuratzea, akatxak ezin izango du egitea, bestela kontuz partu. 15 eta 12 eta aldapa gora jartzen ari zaio Bizkaiko herriarteko finala Gernikari aurretikan joan dira. 12 eta 9 ere aurretikan joan dira Gernikarra, baina azken tantoak markinarrek egin dituzte eta momentu honetan 15 eta 12 aurretikan ditugu markinarrak eta beraz erreakzionatu egin behar dute derrigorrean Gernikarrek, finalean sartu nahi badute. Bolea Etxebarria ongi. Ezkerrez ireki Zubikaraik. Bildu Etxebarriak. Polito da biljorazten, Bai, lan hon egiten ari da, Bildur barik ari da, eta gainera nik uste ez dio Aitorreri errespetua lehenengo bildur horrek endu diola, eta oso ondo ari da aurrean, Ederki orain, Etxeberria berriro ere, bolea dotorea. Da ordeko aukera, Mikel. Lehen esan duen, ordeko aukera oin tanto mordutxu beteiteko. Bai, sake aprobetxatu eta sake bueltan edo mina egin, edo
Bestela atzean pilotean sartzen direnean, nagusitu egiten da Arrasate, kosta egiten zaio gero aukerak sortzea Etxebarriari eta sakea baliatu beharko du, sakea aprobetxatu beharko du markagailua berdintzen saiatzeko. Eta lehen aipatu dugu, Bizkaiko pilota Osasun honean dagoela, eta hau batik bat da, azpitik ere azken urteetan lan ona egiten ari delako federazioa, ezta? Zu ere hautatzailea zara, lan horietan ibiltzen zara, eta pixka batez lan ona egiten ari zarete, ezta inguru horretan. Gaien bat federazioan nik ontxe, sartu berri naz baino txute hori arrobi proiektu hori martzan epinteko, baina federazioa gehien bat nahi duena da txapelketak, federazioko txapelketak apur bet indartu, gehien bat gazte jentia etorri deien, bai frontuera jogatzera eta bai ikusle bezala, beraz, apur bet formatua ere uste gazteentzako gehiago indakoa dela, eta gehien bat oin federazio lanari da eskola mailan eta fitzak eitzen, nahi dute fitxa kopura handitu, eta bai neskatan eta bai mutietan gazte maila gor 8-10 urteko gaztea gerau eta gehiago pelota hartzea kirol bezala. Eta proiektu guzti horren oinarrietako bat, pilota gazte proiektua izan duzen, ondoren pilota berri izatera pasa zen, eta gaur egun zuk aipatu duzun Bizkaia Arrobia 2020 izena du. Esplikatu iguzu pixkat, Carmelo, zertan datzan proiektu hau? Proiektu hau jarri dute martzan bai kadete, juvenil, 22 azpiko pelotariak eta nagusi hartzean, lau kategori hortan. Batez be ikusten da, igual umetan herriko pelota eskolatan, 8, 10, 12, 13 urteko pelotariek ez daukatela arazori, pelotari asko adin horretan zorionez pelotan jolastera sartzen direla, Baina gero ere konturatu dira, fitxean aldetik eta 14-15 urtetik aurrera pelotari edo gazte asko pelota alde batera uzten dabela. Da orduen pelotari asko bere herrian entrenatzeko eta nahiko bakarrik ari direla. Da orduen, Bizkaiko federazioak antolatu du bai entrenamentu fisikoak bi aldiz, egun bi, da beste bi teknikoak, hau da, 4 aldiz entrenatzen dute, eta olako herri baten alkartzen dire kategoria bakoitzian, pelotariak, edozein herriko pelotariak, edo pentsat pelotari bikainenak, bauren artien, tekniko batekin entrenatzeko, Horrela pelotari horiek, herri hortan ez dabiz bakarrik entrenatzen baizik, eta ja 4-5 pelotari edo 6-7 olako pelotari kategori bakoitzatik, herri Bizkaiko honenetarikoak elkartzen direz, bauren artian kompetentzi gehiago izateko eta entrenamentu gorra egiteko. Garrantzitsua dudarik gabe lan guzti hori eta ederra benetan berriro ere Aitor Etxeberriak egindako tantoa dejada zoragarria, efektu handiarekin ezin izan du eraman Zubikaraik. 14 eta 15 partidua dago oraindik hemen Carmelo, eta badoa sake egitera Aitor Etxeberria. Atera du. Partidua da, eta Aitorre gainera, hor... Gantxoa ederra, nola amaitu duen, ez dago beto egiterik, Carmelo? Oso, batez be nola juntan bila, Bilurbari nola juntan atzatik aurrera, eta nola sartu dan pelota azpian, da horri guztun da nola aurrera, ziztu bizian, da ondo zabaldu deuen, Aipatu dugu oso denboraldi ona egiten ari dela, Asperekin entrenatzen ere hasia dela, gaitasun handiko mutila dela, doai handiak ditu Aitor Etxeberriak, eta horren berri ematen ari da, gaurko final handi honetan gainera garrantzitsua izaten da, egun handietan maila ematea, askotan batzuei urduritasunak eta erasan da, bakosta egiten zaie beren maila emate egun handietan, baina Aitor Etxeberria erakusten ari da, horrelakoetan ere ondo moldatzen dela, berriro ere Gantxoz. Gainera partidua bardura handiko partidua dara berentzako, ze badaki sartu inbidala eta gainera ezin dauela akatzik egin, Ikusi eta akatzaiten badu eta pelotaren kanpora txapapera bota eskero, berriro ere 3-4 tantu beste aldera jungo direzela, beti oso ondo. Gantxoa, eta ederki, Zubikaraik ere, tanto derra orain honetan ezker Gantxoz. Ikusten da Zubikaraik bere maila bere oso ondo ari dela ematen, da gainera gaur aukerako pelotak izango duela, eta lehen esan dugune, bera pelota horre euki eskero, nahi eta aurkaria
pelotari bikaina izan, defentzan zabizenien ez dago ezer egiterik. Aukerako pilotak izan da beti ere errazagoa izaten da tantoak amaitza, baina ere asmatu egin behar da, Hori da. Da gainera, bera aukeratzeko pelotaia doka, Etxebarriak igual lehenengo pelota datorrenin sartu bida, da Zubikarai, aukera aldu baten ondo ez bat hor baurrengoan sartu edo bentsat aukeratzeko pelotaia dokala ikusten da. Hemen Carmelo, kanpotikan gauza erraz ikusten dira, baina ondoren nola aldatzen diren barruan egondagoan, Hori da. Hori ere Zubikarai, pen hartu duz, badaki oin Etxebarria berriro sakearekin mina hundi ingo dagoela, eta olako pelota galtzia ez da konbeni momentu hauetan. Pilota aldatu egin dute berriro ere Gernikarrek. Berriro ere berdinduta ditugu, 16 eta hemendik aurrerako tantoia da, garrantzi berezia izango dute partida azkeneko txampan sartzen ari zaigu, eta urrearen balio izango dute hemendik amaierarako tanto guztiek, Carmelo. Hemen akatzaia garesti ordainduko dire, eta oine urduritasunak ere, eta gauzak oine ia perfecto beharko diez. Eta gaurkoan ere, giro aparta dugu hemen, armailak ere ia beteta. Bete direz, da gainera gazte dituzue, armailetako irudiak gazte jende asko, hori ere beti garrantzitsua ez? Gazte jendeak frontoietara joatea ez da? Ikusle hauek ere, agian datorren eskolako kurtzuan edo, igual euren gurasori ikusita giroa eta ze ondo pasatu duten gaur, baliteke, azkenien fedazioa nahi duena da, baliteke, datorren urtean, Bermioko pelota eskolara etortea pelotan egitea, da gero segurazki probatu eskero, ikusita zer polita den pelota nahi duzun lekure bialtzea, jarraipen bat izateko, pelota mundu honetan. Ea bala den. Berriro ere tantoa jokoan, goxo-goxo utzi du txokoan, Aitor Etxebarriak eta tantoa Gernikarrentzat, 17 eta 16, bikain berriro ere Aitor Etxebarria. Gainera arrisku ondirik hartu barik, txapati metro batera, oso ondo baztertute. Ez hau txute, berentzako ere partidu ardura askokoa, ezin du galdu pelotarek, gainera oine zu esan duzu moduen ja azken txampan sartu daude, bosei tantu faltaia partida maitzeko, eta badaki... Eta puntua behar dute. Hori da, galdu... Estela, finalak, agur. Hori da, orduen ezin du akatzik egin, da erremate guztiek zehatzak izan bidiez. Beste aukera bat Etxeberriarentzako, bizi-bizi moztu du, eta ongi, azte ziztu eman dion pilotari txapainean moztu du, ezin eraman Zubikarai bitantoko aldeak Gernikarrentzako, 18 eta 16 aurretik handira. 4 tanto falta dituzte, 22 iristeko. Hortxe zenuten errepikatuta. Dotore beste behin ere, Aitor Etxebarria tantoa amaitzerako orduan hortxe duzu irudietan. Aurrelari gazte etorkizun oparoa du zalantzari gabe. Badoa berriro ere Etxebarria. Atera du, aire zerantzun dio, Zubikarai kongi, ea zer egiten duen Etxebarriak, atzera oraingoan. Baztertu egin zaio, Arrasateri, baina eraman. Ezker zeharra oraingoan, bildu Zubikaraik, Etxebarria, kutxo oraingoan. Kontuz, olako akatsak. Baina, Carmelo, normala da, ez da azkenean... Ez da erreza, ez da horrela jokatzea, ez da erreza. Arrezgatzen duzunean pilota zailetara sartzen zarenean, noizean behinero bat utxe egitea ez da harritzekoa, ez da? Polite izaten da, Zubikarai gaur jokatzen ari den moduan, ez? Pilota gaurrean hartu eta... Horretan askotan aurrelari gustatzen jako hori, ez? Atxelari agintzea eta guk aukerako pelotak amaitu, baina gaur kontrako toketan jako, gaur lan asko itea, da tantuak amaitu eta katzik ez egitea, eta hori ez da erresa. Ez da erresa ez, boleaz oraingoan ongi, erantzun du Etxebarria, beste behin ere boleaz, luze oraingoan. Keinu egin, baina atzelariari utzi dio azkenean Zubikaraik. Ezkerre saietxetik anairez, pilota ona du Etxebarriak. Txokotik txokora, eraman Arrasatek. Pascual. Ondo atera du. Zailtasuna ditu hor ezkerrarekin, baina azkeneko pilotaka da hori ongi jo du Pascualek. Arrasate.
Paskualek eraman. Hortxe dugu Zubikarai. Atzera oraingoan. Zazpitikan Paskual. Ederra du Arrasatek, ongi atzeratu du, bolea sartuko da Etxebarria. Zubikaraik, ongi ezkerrez, eraman Etxebarriak. Atzera Arrasatek, ezker gantxoa Etxebarriak. Bildu Zubikarai, Paskualek jaso. Airearen bila berriro Otaman Ozongi. Ez da erraza postura horretan pilota tantu gainera ematea, baina ongi, eutxi dio, ongi sartu du Gerria. Gantxoak ies egin dio. Tantu garrantzitsua zan hau, eta ikusten da urduritasuna zegoela. Tensioa handia egon da tanto ondan, da horre ikusten da nola Aitor, etxita, jakinda, dana bikainin behar duela partio bat ateko, eta ondo junda airera. Baina, lartxu gelditu jako peloti askun, da ez da txapan gainean epini, ez? Da tantu garrantzitsua zan hau, ez? Betik aurrera dana dire, baina hor dau ja... Hemezortzina, Carmelo? Hemezortzina, hori da. Emozioa nagusi, Bizkaiko Herriarteko txapelketako finaleko bigarrengo partidu honetan juvenilak ditugu. Badoa Zubikarai. Atera du, oraingo honetan ez dio aire zerantzungo Etxebarriak. Ezkerrez eraman Paskualek, Arrasate. Ongi atzeratu du, pilotaka da ona. Atzelariari laguntzeko sartu da Etxebarria, ongi eraman du, atzera. Zubikaraik ere argi dago egorrien ideia, ez da atzelariak kargatzea, Aukera dagoenean aurrean sartuko da, bestela... Badakite urdinek non duten aurgunea eta hori bilatzen ari dira, azkeneko tanto hauetan. Alaxe da, tantu oso garrantzitsuak goengoak, eta Aitorre Etxebarria dozein lekutik sartu inbiko da, eta ez terreza horrela jokatzen. Justu antzeal dabili eta Paskual, eta oraingoan oparia Arrasatek. Pari momentu txarrean, ez da pelota zaila izan, da azkenien ez dakit eskuan geratu jagoela peloti hor, da baztertu beharrean, Zabalera eskarrak egon dinoz gehiago zabaldu dut eta kanpora bota. Berriro ere xeri egingo dira. Ordeko Etxebarria eta Gernikarrak aukere hauntxe da berre sakearekin 92 altzako. Sakia baliatu beharko dute. Partida hau ateratzeko eta finaleko lehenengo puntua ateratzeko. Eta hortxe dugu baskota ere. Saltoka hauek ere giroa berotuz, Alaze da, bai. Da, opariak emon da, bagizu. Opariak hartzeko da noprest. Bai, ez da? Horretako ez da barazori. Gustatzen zaizkiko, Hombre. Oin krisis egoera gainera, Opariak hartzea. Bai. Bizkaiko Herriarteko txapelketako goratu Jaun Andreok. Gori dago hau lehenengo partida markinak irabazi du. Kadete mailako partidan 22 eta 7 nagusitu dira. Aixe menderatu dituzte Gernikarrak, alde handia zegoen, pronostikoek ere hori esaten zuten. Pronostikoak beti ez dira betetzen, baina kasu honetan hala izan du da. Eta bigarrengo partidu hau erabakiorra gerta daiteke Gernikak bai ala bai irabazi behar du. Juvenil mailako partida hau finalean bizirik jarraitzeko momentuz aurretik dira, puntu bakarreko aldea dute 19 eta 18. Sakea Gernikak du. Aitor Etxebarria prest dugu. Hortxe du aurrelaria. Konzentratuta, Bai, badakielako asko dagoela jokoan. Bai, tensio asko dagoela tanto hauetan. Sake ederra. Atera du, bai, mosmotxean ateratakoa, ez ustean harrapatu du Arrasate, 20. Gernikarrentzat. Eta hori ere garrantzitsu izaten da, sakeak denbora guztian modu berean atera beharrean pixka banda astea, ez da? Aldatu hori da, aldatu. Zubikarai ere hor egon da, zeiguadaren kuadroan orain arte beti airean sartzean, da, oingoan Etxebarriak esan du, oingoan ez tozte airean sartuko, hanketaratako diot, eta, oso ondo ez, horretako jakinin bida, atatzea luz eta labur da ikusten da horre menperatzen duela ere sake horiek. Alaxe da, oraingoan luze atera du. Pasa. Luze egin gainera? Bai. Pasa egin du zazpiko arrastoa, bai.
barruan izan ezkero ederra zen, baina zazpiko marra hori pasa egin du, baina lehen aipatu dugun moduan hemen, lehenengo sakea pasa izan ez gero ez da falta, eta beraz, bigarrengo aukera izango du Aitor Etxebarriak. Badoa Gernikako aurrelaria. Pascual ere bere bikotekideari animoak emanez. Atera du Motxago orengoan. Bolea zerantzun dio Zubikaraik, atzera Etxebarria bizi-bizi. Zortzitikan Arrasate eraman. Ea zer egiten duen Aitorrek. Atzera berriro ere. Ongi, Eskuinez ere pilota ongi luzatzen du. Bai, ongi atera du ezker hormatikan Arrasatek. Berriro ere atzera, oraingo honetan hainbeste gozatu gabe. Bolea sartu da Zubikarai. Atzera Etxebarriak. Tantoa lantzen ari da Gernikako aurrelaria. Bosgarren kuadrora atera eta oraingoan ere berak astindu du pilota. Ez dakit lartxu lantzen ari diren. Bai, gehitxo agian ez da. Gehitxo nik uste lehen junbiko dala zele poliki, ja Markinarra ja egusi, ja pase dire menperatzen tantoa. Hil izan dutu lehenengo pelotaka da bi ederrak eman dauz juteko aurrera. Oraingoan ere ikusi, 6. kuadroraino irten da. Arrasate, oraingoan ere sartu ezker gantxo ederra! Itzela ikusgarria izan du da. Aitor Etxebarriaren gantxoa birujo berak ere sinatuko luke. Bai, laugarren kuadrotik, eta 20. tantoan da jakinda ezin duela katzik egin, aparte izan du da, pelotaka da derra mandeu, eta hor lautik. Hortxe uzen lautikan sartu da, atzetikan egindako gantxoa, abiadura emanez gainera, ongi gurutzatuta. Zoragarria izan du da ikustekoa, Aitor Etxebarriak egin duen jokaldia. Tanto oso garrantzitsua gainera, 3 tantoko aldea dute, 21 eta 18. Tanto bakarrera dute, finaleko lehenengo puntua. Gernikarrek, atera du Etxebarriak. Arrasatek eraman. Hortxe du aukera polita, finaleko bigarrengo partidu honi amaiera jartzeko. Atzera bota du Bolea zorengoan. Zubikarai eskuinez. Pascual, eraman. Justuen bildurra dabil Pascual. Bai. Beldurtuta dabil bera ere. Eskua kakotute, Pascual badego lago gue partidua maitzeko. Gantxoa Zubikaraik. Moztu ongi. Etxebarriak eraman Zubikaraik zer egiten duen atzera. Ez da erresa, eraman ala ere Sotamanoz. Arrasatek atzera Etxebarriak. Tanto ona jokatzen ari dira, Zabalera joan da, eta kanpora, pilota hori, ies egin dio ezkerka da horrek, Andoni Arrasateri, 22 eta 18 puntua Gernikarrentzat, beraz, bana dugu finala momentu honetan emozioa nagusi Carmelo. Bai, azkenian, azken partidu hontan nagusiko partidu hontan erabakiko da finala. Eta Markinarra pena hartuko dabez, aukero gendabeia txapela Markinarra eramateko, hor bertan egon direz, baina, nik uste finalerako, azken partidu hau emozioa izatea, polita izango dela, bentsatik gulentzako. Eta orain, orain Markinarra gaiztu inbarko dutela partidu hau nahi eta gertu izan txapela, eta berriz nagusiko bikotea, utxetik hasi, lanien, eta Gernikarrak ere, eta zer nolako partidu agertzen da. Halaxe da, bizirik dago Bizkaiko herriarteko txapelketako finala, lehenengo partidua kadete mailakoa Markinarrek irabazi dute, bigarren hau Gernikarrek poltsikuratu dute, Aitor Etxebarriaren lanari esker neurri handi batean beraz bana dira, eta finala afizionatu mailakoen partidak erabakiko du. Guk ere berriro atxentxo bat hartuko dugu eta 3. eta azken partida hori hasterako bueltatuko gara orain arte.